Ondarruko kaiera handaukazu maitea. Ondo, Itxaroten dozuna. Miluzeko kaiera. Itxaron etorri! Pasa. Miluzeko kaiera. Ondo. Handaukazu maitea. Ongi etorri eztan da saiora. Publiko ondarrutarra upatzue. Apa, ondarru! Ez que noen esan nahi baina, ez disimulatu, Handaukazu maitea eta bihotza, Oier Ekaitz, normalien maitea eta bihotza batera joaten dire. Bai, ez da? Bai, esan nahi Pentsatu dute hauek, fuerte hasi gara gaur, Maitea eta bihotza izan lehikelako gure finalea iriztia. Esaterako? Eta bihotza zakua, adibidez? Adibidez. Maitea finala bihotza zakua. Urrezko galdera be bai, Oier eta Ekaitzat. Bai, hortan guztua gabiltza. 2.000 euro bi urrezko galderari esker momentuz, 5. saioa gure Tolosarrentzat, Oier ze moduz? Ondo, pozik, veteranon lekua hartu nahi genuen eta, bueno, badauzka bere privilegiok. Ardura bat, Haize fresko pixka sartu zaigu hemen eta... Bai, Guztua. Hori nabaritzen da? Bai. Iritsi eta nabaritu Dena nabaritzen da. Hala, nolabait premium kategoria. Bai, Ados? Ekaitz, eta veteranoen lekuan zer sentitzen da? Jo, oso guztua. Esan pixkapena, larraitza osokin oso guztua genbiltzan eta, baina, jende berria, baita ere guztua ibiliko. Esperientzia berriak, eta ba... Ondo. Gaur ze intentziarekin, Oier, Ekaitz? Bueno, 2000 lortiteu, ea zeba... Jarraitzea. Jarraitzea. Galdetu nahi dut, ez dut aukera du nahi, bihotz kontuak eta maitea, eta ez du esaerak jokoan eta zortea handia duenak, gainontzean ez duela. Zuek 2 urrezko galdera asmatu dituzue, gainontzean maitasun kontuetan eta... Ezin kexa. Ezin kexa? Epa! Ni kexa. Vale, bueno, ahal kexa, ezin kexa eta ahal kexa. Ba, animo, ikote eta zorte hon, oroa. Guk maitasun asko zuen txandala de, Garazi da jugaz, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo, hemen txe. Ze, Gogotxu gor. lur hartuta? Bai. Ze izan dira emozio asko denbora gutxian, ez da? Bai. Giluz ere, iritsi, zer egin gote dugu? Aitona Monek esan digute, nahiko lan izango dute hauek. Finalera iritsi, eta lehenbizikoan endo 50 euro lortu. Bai, ez da gutxi. Ondo ez da? Nahikoa. Gehion bila. Bai? Bai, alba da. Behin, usaindu dugu bizka bat, Hiru kontua eta hortara goaz. Ondo pasatzera ere, bai. Baita. Noski. Endo 50 eurorekin gertukoei afaria antolatzeko. Hainbestak ez tematen. Ez da? Ez. Argentina joateko selekzioaren kamiseta ofiziala. Ez dakit iritsiko den horrekin ere. Aurreztu igual, hobeto. B planik badaukagu, aurreztea, hortarako ere zu ematen. Bueno, gaur finaltxu bat egitea. Begira. Esate baterako, dan dirua lortzi, Izan dadila hori A plana. Ados, bikote? Animo eta zorte hon aurkoan. Eskerrik asko. Gure lehiakide berriak, Inigo eta Aitor, ze moduz? Ondo. Ongi. Inigo nondik? Iruñekoa. Iruñekoa, Aitor. Ni Lezoarra. Eta egonda zauz, Miluzen. Bai. Orain 1.000.000 bat urte. Hainbeste ez, baina bai. Bueno, milioi agora bera. Gaina, lehen esan dizu, datatako kalkuluak eta errealitatea ez zetu zen bat, orduan ja ez dakit, bai, baina bai. Zer uste zen nuen bada, duela? Ez, ni kalkulak eta ditu 2000-2003, baina programa 2006an hasi bat zen, pentsatu datak intzen ondo molatzen Despistatuta ibiltzen Aitor, nomait? Zeharo, baina, bueno. Baina izan zen aldi emankorra hura, edo? Ba, bueno, earki pasa genuen eta estrategiak kalintzigun. Bai? Bai, ze garai hartan, final aurreko proba hortan, irabazitako apustu, eta guk arro esan genuen, etorri ginala irabaztea, eta apustu duzitan beti dena jokatzen genuen. Eta, claro, beste taldiak, 50 euro jarri, eta guk dena, eta ardun zuloa beti. Besteak oso pozitzuekin. Bai, hori da, gauzakoak izentzen genuen baina alperri. Bueno, zorionez hori ja ezin da egin, beraz. Eta etxetik ja estrategia barriak eta ikusita, Aitor? Bai, kontutan eukita 5 urte telebista gabena gola, edizio berria ez dut kontrolatzen ezer, eskerrak Inigo kontrolatzen. Estrategia nire kontu. Inigo, ni kultura generala, beak estrategia. Estrategia bide batez ondu duzu Platoan eta bertan, hori bazen egin? Ez? Kontatu, Inigo. Ba, duela egun batzuk egon nintzen ikasleekin hemen publikoan. Bai. Iturramakoekin? Iturramako ikasleekin. Eta hori berotu nintzen eta ja esan nuen, venga, pasagarra dugu, tal. Armailetatik... Aspaldikan banuen run-runa etorri behar nintzela eta zer, baina beti, pues... Una? Inigo, irakasle, matematika irakasle. Hori da, bai. Aitor zube irakasle. Bai, matematikako ere bai.
Matematika irakasle, ondo. Eta kultura orokorraia aparte, ja. Bueno, kultura, ez dakit. Esan duzu, kultura orokorra. Bai, nik hori daukat aportatzeko estrategia berak, eta bale. gero ikusiko dugu. Bikain, zoragarri? Ze intentzio, etorri eta ia gertatzen den. Ikusi apurtxuet. Pues ongi pasatu. Alba da bi programa, Hori da? Bai. alba da bi. Hori eskatu dugu. Bai, hola, humiltasunez, alba da bi. Ados, apal, Gero apal. ikusiko, bai. Lehen arro etorri. Guk dena jokatuko dugu Bai, gara. baina... Posible balitz, bai, bizaio. Bikina konforme, bai. Ba, oso ondo etorri, gurera. Bai. Eskerrik asko. Eta ongi etorri izaku, ari ere ongi Ia etorri ba? emango diogu. Ari da, gorantza pixkanaka. 4.950 euro gaur jokoan hiruzen. Eta ez dakit argi geratu den. Ez dut azpimarratu dugula, baina publiko gaur Ondarru barra dela, noski. Apa Ondarru! Ru! Inigo eta Aitor, zuok erabaki ba. Lehenbiziko erronda honetan zertan ari nahi zuen? Guk potokumeek. Potokumeak zuentzat. Zertan jarriko ditugu. Oier eta Gaitz? Zer esan dugu? Ikusi makusi triboaren berbak? Bai, tribuaren berba. Triboaren berbak, bikain. Ondo? Ba, Da ikusi makosi garazite joat. Zoragarri. Ba... Parranda zaileak bai, esan duzu, Zeoze bai, Zeoze. Ni pixka gehiago, ez? Bai. Bai? Hau txarangeroa eta ja. gora eta bere biltzea. Ez da parranda hori lana da, noski, baina... Gero parranda botatzeu. Lana bukatzen baguzu goizeko ordu bietan hor tabernan, zei egin barko dugu, ordu estrak sartu eta bar. Txarangaztan ene bai. Parranda kontua behintzat, triboaren berbetan izpide, hementxe berbak. Eta denbora, mozkortia. Mariko pela. Gaueko parranda zalea. Xaguxarra. Ondo. Bestondoa, erresaka. Ajea. Bai. Mozkorraldia. Atxurra. Parrandan aritu. Aldapan gagun ibili. Hori, bai. Zorabiatu. Erre besatu. Mozkortia. Marikupela, Gaueko parranda zalea. xaguxarra, Bestondoa, erresaka. ajea, Mozkorraldia. atxurra, Parrandan aritu. handapan dangun ibili, Zorabiatu. deskan egin, Marihuana zigarroa. aizpurutxoa, Botaka egin. Haupa. erre besatu. Erre besatu. Oso ondo. Punto haupa zuen. Ikusi makusi garazite bat. Begiak ondo zabaldu. Batetik sortzira di mitologiako pertsonaia hauek datoz. Tartalo, Lamia, Mari Domingui, Akerbeltz, Galtzagorri, Sugar, Basajaun eta Mari. Galtzagorri, garazi. 5. Sugar, 7. Lamia, 8. Tartalo, 1. Basajaun, 7. Mari, 8. Akerbeltz, 4. Mari Domingui, 3. Galtzagorri, 5. Sugar, 6. oso ondo, Lamia, Bi. haupa. Garazi, zein da baina trikimailua? Ba, egia esan nahi dut, ikusi makusi izan, etxetikan okerren aiten una. Bai, Bai. Eta platoan sentitzen duzu energia, igual Mariren indarra edo... Igual, ez dakit. Mitologia, oso ondo, 1 puntu, zora, Oso ondo. Fotogumeak, Inigo eta Aitorrentzat, Ilaski, bazenekien txirrikatxok bikotek idea zuela? Benetan? Ja ez. Ezagutu diogunerako, jakin dugu ezabiltzala batera. Ni pentsa libre dauela. Ez. Beti, zero nahizu kafetxue. Ja. Bueno, hori da, kafe bakizu bat. ez da. Baina arte harreman batean eta harremana eten omen Vale. dute. Amaiera horri jarritako bertsoa hemen. Hitzak eta oinak. Eta guazen. Hautsunea 7 Urteko. harremana, Bukatzean, harria ere erasaten, Dam. urtanta, bukatzean, esaldi bat datorkit, Bururam. egoera honen, aurrean, leiho bat omen da, Irekitzen. ate bat izten. denean. Bueno! Ondo. Ados! Aitor konturatu da. Txikia. Agigu. Urtanta
Etengabe. Zazpi! Hirurogeita hamar. Zazpi urte, Zazpi urte eta gero txirritatxo libre da. Hori Euskal Herriak ere jakin dezala noski. Oiarrek gaitz, imintzio batzuk? Beharko? Kau, petera nuen lekutik orain ja segituan imintzioetarako prest. Hartu lekua mesedez, garrazi eta jugat bestaldean. Hortxe kontzeptuak. Denbora. Harri jasotzailea. 8. Zer da hori? Estatua, ondarra. Zer da? Urjauzia. Ez? Aizkora. Arbola, zuaitza. Zuaitza. Zuaitza? Zuaitza Aizkorakin. Esan, jugat? Zuaitz moztailea. Zuaitza? Moztu. Moztu. Ondo. Lepatu. Abanikoa. Zora harri. Arraia. Ondo, egin etxe gaitz. Xaguxarra. Ez? Itxotzen. Itxo. Ez? Zer da? Igela. Egazti bat. Ez? Itxason. Bera. Submarinoa. Balea, ez. Ez da balea. Izurdea. Ez? Marrazoa. Egin ekaitz egin. Aizea ematen. Argi dago? Akuarium. Ba, zer da? Ondart, ez. Zea. Zer animali da? Unikor, ez. Zaldi. Foka! Hau. Ondo eginda? Oso ondo eginda, Alaxi ekaitzen erreakzio ere. Egin ekaitza. Harina, Ez? Foka, ez dugu ikusi sekula? Eta egin dio baloia gainera. Zurrarekin malabareak egiten. Ez dugu lertu. Ba, txalo estrekaitzi eta berrogeina puntu! Beste animaliaren bat, tokatuko da kaso. Garazi jogatz hartu lekua, Inigo eta Aitor bestaldean. Ea, ze estrategia, ze kultura oroko duten. Animo, denbora. Usaiak, iratxa, besapea, hilea, zikina. Zer da? Txikinkeria, usainen txarra. Zer da? Desodorantea, izerdia. Izerdia. Volantea. Taxista, ambulantzia. Giraria. Bai, bueno. Sirena. Ez. Lamia. Ez. Bat. Kotxe bat. Superbat, Batman. Volante bat. Ez. Batman. Igeri. Nola joaten dira edo bat? Nola joaten dira edo? Formula bat. Bat, hori da. Formula, ja, bai. Arrauna, patroia, arrantza. Bai. Patroia eta? Arrantzalea edo arraularia. Roela, bai. Estropadetan edo. Ondo! Argi dago, hemen estrategia Aitor hitzak botatzea dela. Hala esan digute guri, salta horretik, ongit horriak Izerdiak iratxa, usaia, nazka, desodorantea. Halako batean asmatu. Bueno, Foka, honek foka esango zuen. Oso ondo! Hirurogeina daukazue! Orain, ez dina zer esan, Ezin ezala gorputzak, mesedez, Inigo Aitor hartu lekua. Oierretak gaitz bezaldean. Zegin zuek, zuek bai. Bota, eldurri gabe. Dena. Ia ba, denbora. Gidaria, kotxea, ez, kafea bota. Ondo ari da, Tea bota. Ez ikusi. Bero. Hor. Koladorea. Laborategien. Laborategia. Probeta bota. Laborategia. Don King Kong. Moto nibili. Kaskoa. Kasko, ondo. Autostop egin, bat autostop iten da beste gidatzen. Eta? Gidaria eta autostop Eta? Eta autostopera egon da, gonbiatu dio. Gidariak egin du? Autostop egin du. Ez autostop egin du eta jaso egin du. Jaso, hori da. Hartu ez, jaso. Hartu ez. Noski ba. Horrein ere 35 segundo faltan, behar dugu, hitzeatza, jaso. Ez dut ulertu, Aitor, motorera igo aurreko bizikletan esprina irudikatu nahi dut, baino... Bale. Bueno, azkenian probatu horra zeon. Beste ibilgailu bat, eta hitzekin bezala initzioekin ere, bizileta, moto da! Zer gauza balio. Bota, oso ondo. Ikusgarria zuek! Hirurogeina puntu! Eroglifikoen txanda, Oierretak gaitz. Zer? Bueno, ea horrengon zen duzutean. Ia? Lehenengoa, hause, zuena, denpora.
Mendira igo dira. Zer da? Iruna. Artziruna. Ez. Inartza iruna. Ia bestera batera. Inartzanak. Ez, bestera batera. Artzainak. Bai. Artza iletran. Artza in eta serioak nak. Artzainak. Osondo. Vale. Ondo? Bai, oingoz bai. Ea bigarrena erretxago ite. Bigarrena denpara. Zu ikustea izan da. Monja korrika. Monja nola deituko diogu. Sorpresa bat. Sorpresa. Sorpresa? Go! Sor monja presaka dabil. Sorpresaka. Kakenduta, sorpresa. Ondo? Sorpresa! Sorpresa! Monja alaiena ez da. Hemen egoen, komentu. Sorpresa! Bueno, venga. Hori ere bai, un mundu. Sorpresak. Garraio bat. Erglifikoak. Garazi arnasketak egiten, ondo, danak asmatzeko. Hau pasuek, lehenengoa denpora. Aurkitu dut behingoz. Ja? Lau bider, na. Nan. Lau baderantzunaren zati. Vale, lana. Osondo. Lau. Na? Ukenduta, lana. Barkatu, hor, ze gertatu da. Guia sodioan pista eman diegu. Baina nik ebanekin. Begira, gero, egia zan aurrekoekin ondo, baina berriekin ere ondo modatuko gara. Nei aztu zaitu. Zerrak lagunak egiten ari garen, Bai, ikusten da? Bai. Bigarren erglifikoa denpora. Lanera daramat. Maiua. Oso ondo. Ondo. Kailu. Zerdi, emegaitzik. Kailu. Kailu. Bai, kailu, ondarrun kailu igual. Bueno. Hanketako kailu, edo? Bai, ez da egite, Bai. Bai. Bueno, kailu. Eta eme, mailu. Erto. Zora garri. Ondo. Inigo eta Aitor, eroliziko batzuk asmatzeko gogoz. Pare bai joan. Hemen da, badago maila, Bai. Bai, pero olifikotan bai. Ez zenuten kalkulatzen hori, edo? Ez, hori, ez genuen espero. Ia ba. Inigo Aitor, denpora. Bart izan du. Amets. Bai. Amets. Xaguxarra de abrua. Amets gaiztoa. Bai. Bi amets bat zintzoa. Bueno, aingeru hori. Eta amets gaizto hori. Tekenduta amets gaiztoa, oso ondo. Oso ondo? Bueno. Ona etorri horretik, gertatu zaion horreti amets egitea miluzerekin. Usoak esan digu, amets indula, aurreko zaion aterako zitzaiola tatuajea imintzio egitea, eta atera da. Benetan? Bai. Usoak kontatu digu. Ametsek txibatu diote orduan galdera bat, Erne, jaramon egin ametsei, Guritzen digute. Inigo eta Aitor, eroglifikoa denpora, bigarrena. Nagusiak utzi nau. Leka, kaka, mokordoa. Ja. A ver, kaka, eleka, Ez, a ber. Kale, kalean. Amaitu, kale? Kaleratuta. Esan du? Kale. Esan duzu, kolorea? Kale gorrian. Bai. Zotentzun, bale. Ka erdia. Zutentzun, karen erdia berdu, kakaren erdia. Kale gorrian. Kale gorrian. Baina, hau ez dut segula ikusi, asmatu eta aleren lur jota biak. Asmatu Asmatu biak, baina geratu dira, txioz! Da, harridura, ez du hor kale gorrian. Bazinetxi, Aitor. Bai, ala, berko. Egun puntu, pasando! Zazpikitxo bat, pixkat lasaitu batean, eta itein ezagun... Keskatut egon nahi, ia ez badauia... Bai, badau. Zazpikerik Euskal Herria. Arraitu zazpikiak bidaltzen noski. Marketingaz hitz egingo dugu. Ondo? Oso garrantzitsua izaten baita askotan ez da, belarrira ondo ematen duten hitz berriak sortzearen arte hori, eta... Bai. Eta Kikek bidali digu, Bilboko elkorte inglesen, halako hitz sortu berri bat edo, kartelak baitio, dirutan ordaintzeko soilik solo. Ondo. Ez esan, dirutan ordaintzeko soilik, ze gazelerazio pagos en efectivo. Soilik solo. Ondo. Soilik solo. Soilik solo. Ezin dut esateari utzi, ilazki, soilik solo. Soilik solo. Zerek asko, Kike, soilik solo. Esan, Ondo. esan, soilik solo. Soilik solo.
Zora harri. Datorrela orain minuzeko eskuaren deia darra. Orduan darru, Ya ba? Minuzeko eskua! Bueno. Soilin solo. Bai. Ondo. Beste deia dar bat, Oier, bombardinoarekin ondo legoke. Bai, bi hautseta igual, adarrakein. Bai. Begira, momentuz ahots bakarra, zurea izango da. Ia ba, lehenbiziko eskuak zer dakarren. Argi geratu da dela. Nongo udaletxea da argazkian agertzen dena? Arbizukoa, urdiengoa, betelukoa edo lakuntzakoa? Lakuntza. Betelu. Betelu. Arbizu. Osondo. Bokala, bikote? A. Bokala. Oierretak gaitz, entzun? Ezagutzen dut leku sekretu bat non deslilurak tokiritan. Ez zuen. Nola du izena, kantu honek? Maitale bat, gosari bat, herri bat, toki bat. Herri bat. Toki bat. Maitale bat. Toki bat. Toki bat. Toki bat. Bai. Ondo. Torik ordenatua. Bai. Bukala? Oierrek gaitz, zenbat neurtzen du titi tximuak? Epa! 6 zentimetro artean, 14, 16 artean, 22, 26 artean, 30, 34 artean. 22, 26, botako dugu. Titi tximu da tximu bat. Hame, hor da ona. 14-16. Zeren tximurren titia. Titi tximua da. Bai, titia. Titi tximua. Ba, ez tximuen titiz, ez dela 22 zentimetroko titi bet? Tximu titia litzateke hori. Titi tximua. Bokala? Bale, bokala. Argi geratu da dila, ez dago argi, ez da? Ez. Aurrera ba, entzun. Arroz landare uretan bare Euskipean Zegizken dugu, Gariren aparro urrunak abestian. Jarrite, hartale, logale, zale. Jarrite. Logale. Euskipean logale Ondo. Bokala? I. Argi geratu da dila esan da, laugarren erronda hau. Tankerari bai? Txoine? Salto ba, azken errondara. Noiz hasi ziren San Franciscoko Golden Gate zubia eraikitzen, 1888an, 1910an, 1933an, edo 1952an. 1933. Oso ondo. Nola, Oier? Beka. Bokala? Carlos Argiñon ekite bola, ez? Bai ez da? Beka. Eskatu? Edo? Euskaldunaren Itza, ez da. Ur gaineko bitxa? Ditxa? Bitxa? Bai, bota. Zakite, Bai, bota. Euskaldunaren hitza ez da ur gaineko bitxa. Bitxa? Bitxa, Bai! Aparra bitxa. Bai, Ondo! Garazillo bat, bigarren eskua, zeuena. Eutxi puntuei komodinari. Gauetan beldur bazara. Non dago munduko astronomia behatoki handiena? Atakamako basamortuan, Puerto Ricoko kostaldean, Tenerifeko Teide mendian, Mexiko berriko lautadan. Atakamako basamortua. Osondo. Bokala? A. Entzun hau? Tema
hamarkadatakoa da, Maziel abeslariaren abesti hau. 60, 70, 80. 60. 68. urtean irabazi zuen Eurovision honekin. Bokala? Eta beste galdera bat. Zenbat iraun dezake krokodiloak urrazpian arnastu gabe? 40 minutu, 4 ordu, ordu bete, nahi adina. Ordu bete. Zeinari gara, Bai. Ondo. Eta bokala? O. Eta aurrera? Bai. Zeitz, kendu dugu abesti honetan. Tangerreko araki ez didazki Akortzeko... Ilunak, zurrunak, astunak, urrunak. Astunak. Errebatea. Ilunak. Errebatea. Bai. Zurrunak. Urrunak. Tangerreko Ruper. Bokalik ez, eta azken aukera. Nola du izena Titanic filmeko zuzendariak? Steven Spielberg, James Cameron, Stanley Kubrick, Robert Altman. Steven Spielberg. Errebatea. James Cameron. Ondo. Bai. Bokala? I edo U? I. Baskatu. Ilargia zaindari dago, egizulo lasai. Bai? Oso ondo. Oso, no? Homo baina, nio eta itorrentzat. Eta bestea lortzeko aukera ere, bai? Ja ba? Ikuskizun berriari buruzko balorazioa. Non aurki dezakegu argaziko zubia. Londres, Porto, Sydney, New York. Porto. Bai. Bokala? A. Aurrera? Entzun? Ze urtetan atera zuen Lady Gagak Applause kanta? 2005an, 2007an, 2013an edo 24an? 2013. Eta bokala? E. Aurrera! Ze herrialdetan aurki dezakegu globo estatikoen leku hau? Zuzenean? Turkia, Kapadozia. Bai horixe. Kultura orokorra ez da? Eta bokala? I. Aurrera! Ze talderen bertsioa egin digu Adimentxuk. Gabe gaude lurra bezarkatzen Espainetan odoa Ta ilusioek barrestan egarrez Kaldu dute kontrola Eskakeitan, Malakias, Martela Sarten, Asker. Eskakeitan. Ondo, Ondo. Gabe, gaude Eske bertsioak. besarkatzen. Bokala? O edo U. Ikuskizun berriari buruzko balorazioa. Bai, Askatuko gu. Bai? Esan. Nahiko ezberdina da, konkretuki okerragoa. Hori uste du nik esan dela. Niri buruz, Bai, niri buruz. Bai, Bai. Nik esan duen pixka bat lasaiteko. Ez dakia, baina... Ena badoz. Mi esker. Ena badoz, sokerra guedanik. Marka gailuak, 70 marretako modina. Tolosan, legazki zizurkin, 70 mar. 70 Biko modin, Iruña lezo. Oierrekaitz. Atzetik abiatuta. Bai? Lehenengo errondan, jakin nahi duguna da didanok, erlijioak dira. Sintoismoa, sikismoa, zielanismoa, pastafarismoa, budismoa, barrokismoa, judaismoa, budua, hinduismoa, dadaismoa, rastafarismoa. Judaismoa.
Munduko jarraituenetariko. Budismoa. Oso espirituala. Hinduismoa. Asia hegoaldeko erlijioa. Budua. Afrikako herrialde batzuetan, eta Haitin. Praktikatua. Rastafarismoa. Rastafari. 30ko hamarkadan, Jamaikan. Sikismoa. Hau, Indiatik dator. Dadaismoa. Arte mugimendua dago. Garazi jugatz? Asmatzen dugu, ez da, Arabismo ez. Pastana ez da. Bai? Sintonismoa. Japonian sortua, bai? Inigo Aitor, komodinak dituzue? Komodina. Komodinoaren erlijioa. Honena, pastafarismoa, erlijio satirikoa, baina existitzen dena. 150 puntu, Inigo eta Aitorrentzat. Bigarren erronda, Garazi jugatz, zeuek hasita. Nagusiki, zuri kolorekoak dira. Jogi hartza, Zipreko bandera, Gasteizko taxiak, Beluga heldua, Son Gokuren jantzia, Askatasunaren estatua, Kaioa, Zierbenako trainerua, Real Union elastikoa, Sintxanen txakurra, Loiuko aireportua kanpotik. Sintxanen txakurra. Izena du? Nevado. Elur. Bueno. Bikote? Kaioa. Kaiu, hau ere. Zipreko bandera. Zuria da, erdian uartearen mapa laranja duena. Gasteizko taxikizia. Neskak? Loiu. Oiu. Zuria, bai? Inigo Aitor. Askatasunaren estatua. Berdea. Bai. Guk izango dugu, Zierbenako trainerua. Elastiko ez, baina trainero bai da txuri. Lantzi marroia, trainero zuria, bai. Lagun baten omenez, bide batez. Bere urte diala justo gaur, eta Zierben zalea dela. Bai, zalea. Ez arraunlaria ez? Ez. Zalea, bueno. Bejo noiola. Garazi jugatz. Gasteizko taxik. Zuria dira. Real Unioneko elastikoa. Zuria da, bai. Azken erantzun zuzena. Beluga heldua. Osondo. Zuzena da, bai. Egon eta berrekamar puntu. Garazi eta jugatzen markagailura. Inigo eta Aitor. Puntu bat balio dute. Waterpoloko golak, eskubaloiko golak, beisboleko ranak, eskupilotako tantoak, futboleko golak, futbol amerikarreko touchdowna, jarlineko gola, golfeko bugia, lakroseko gola, errugbiko dropa, saskibaloiko jaurtiketa askea. Futboleko gola. Hala balio du, bai. Eskupilotako tantoa. Hogeita bir arte. Saskibaloieko jaurtiketa askea. Bai, bai. Eskubaloiko gola. Waterpolokoa. Bikain. Lakroseko gola. Puntu bakarra balio du honak ere, bai. Beisboleko runa. Eta? Golfeko bogia. Puntu bat da. Eta honekin, agoaz. Egon puntu, Tolosara. Eta markagailua jendela geratu dira, 280 Tolosan, 600 zizurkinek Iruña Lezo, 580. Oier, eta ekaitz, bihozeko gure Tolosarren azken saioa, 5. atxalo bero bandez ez. Oso niluze finak izan zarete, oso lehiakide jatorrak, bai gurekin, publikoarekin, lehiakidekin. Lanak ere oso ondo eginda, bi urrezko baderarekin, 2000 euro badara matazu etxera. Zer gehiago, Oier? Zer daukagu kontatzeko? Bueno, guk eskerrak eman nahi dizkizu zuei, lantaldeai, mentza duten hoi,
gutako kriston esperientzia izan delako. Aprotxatu nahi genuke esateko ere bai, gu bagoazela, baina euskara jarrai ezan bazuen lana ezinbesteko dela. Eta horregatik lortze bat bereskuratzea edo bide batez zuen partea hor daukezuela, eta horregatik eskerrik asko. Ze hona, Oierrekaitz, eskerrik asko, bihotze! Plazer bat da! Oso ondo, Zuen moruko lehiakidekin bat egiten dugunien, eta nolako giro ederra sortzeko gaitasuna daukazuen nien. Ekaitz Oier, segun etxie dago, batiek zabal-zabalik, kurreku nahi zuenerako! Joiko den esker, Oier eta Ekaitz, agurtuta. Eta pena hartzen dugu gainera, Baina noski, berriak etorra itezen batzuk ere joan behar izate dute etxera, garazik eta jugatzek esan dute. Gu ezkoa zinora ere. Ondo? Bukatzeko etorri geha. Behin etorri da. Bai, ez da? Aurrea. Aldela finalera. Hoi da. Inigo Aitor! Ongi etorri bigarren fasera. Bueno, a ver. Asko. Ea, hirugarren fase dagoen. Begira, aurretik pasagarra dago beste probatxo bat, sokatira izenekoa. Bueno, ingo dut. Bizi-bizia da, proba. Ondo pentsatu, erantzunak argi bota, eta jakin erantzuten zuek, puntu gutxa horrekin zailkatuta, lehenak izango zarretela. Ados? Ados. Hartu lekua ba, eta guazen sokatirara. Denbora. Ze herrialdetan dago Takao mendia? Japonen. Bai. Jarraitu atxotitza, zerri gozetiak, ezkurra. Ahoan. Amets, zemagarren hamarkadan gertatu zen Txernobilgo ondamendia. 80. Laro gehi. Bai. Osondo? Ze abeslari bizkaitar da Ura eta Bakea kantaren egilea? Izaro. Keo Agirretxea. Zema segundo daude 2 minututan? Egun ta hogei. Bai. Zer esan nahi dute ELA sindikatuaren siglek? Euskal Langile Aldarria. Eusko Langileen Alkartasuna. Zein kiloretan ari zeatik da ezaguna Jose Javier Zabaleta? Pelota. Esku pilotan, bai. Zein da Erromaniako hiriburua? Bukarest. Ze koloretako bodia darama Maggie Simpsonek. Urdina, ondo. Zein euskal lurraldetan sortu zen Indabe musikataldea? Indabe Gipuzkoan. Gipuzkoan. Zein mendetakoak dira 1982 urtean jaiotakoak? 20. 20. Ze irudi geometriko da isostelea? Irukia, Triangulua, bai. Ze herrialdetan hiltzen Diana Galeskoa? Parixen. Ze herrialdetan Frantzian. Zein animalia ageri da Australiako armarrian emuaz gain? Igela. Kangurua. Zein da Juan Luis Londoño abeslariaren izen artistikoa? Paso. Maluma. Zein ezpatamota erabiltzen du Kill Bill filmeko protagonistak? Garazillo bat! Denpora! Finalik ez gaur? Zamoduz? Ondo. Nire uste apalean, zerri gozetiak ezkurra ahoan. Hobeto. Onartu benezak, Hobeto. Txerria hobeto legoke, bai. Gure veteranoak izango zarete, urrengo programan. Ze ondo. Ondo, ez da? Bai. Bezkarrik asko neskak, urrengo. Inigo eta Aitor, Iruña Oiartzundik, Iruña Lezotik. Barkatu, ze esan. Claro, a ver. Iruña Lezotik. Hola, bai. Oiartzunekin ondo alerez, Bai, beti ondo, baina... Baina, bagoitza berean. Claro, bai, gure. Ondo, nion etorri zaretela oso apal. Eskatuko diogu bizitzari bisaio. Albalitze horrein eta... Bai, ez da? Ondo, estrategiak eta kultura orokorrak, eman ditu bere fruituak, finalean nahi gara. Bai, ikusiko dugu. Kultura orokorra den o kulturilla den, ozera. Bueno, Aitor, aurreko aldi hartan apustuak eta bai, baina zakurik? Ez, aurreko zean finalera iristen zinen puntu kopuru hori bihurtzen zen diru edo, eta orduan horrekin gatu ginen. Bueno. Ze azkeneko panela, 3 multzo ziren, kotxeko atalak edo, transmisioak... Ondo gogoan, Zertetan zen emisioa, ez baina? Horrik hasi nuniz bat, palierra zer den. Palierra horrik hasi zenuen, gaizki jarri genuen, eta horrengatik ez genuen eraman zakua. Eta hori, hankasatu zen duten 2009an igual, Bai, ez dakit, eta etzaizu gaztu, Bai, baina zema diru izan zen? Gutxi, xume, 280 euro bakoitzak horretzurait. Goiago daugago guk, Bai, bueno. Erne, gaur, jokoan. Ikusiko dugu. 4.240 euro.
Aurreko aldi hartan, Aitor, publikoa eta gona zen? Beti ona, publikoa beti ona. Gauz esanik ez, Hombre, Hau ondarru! Ru! Ondo, jarra. Zate oso ona, bai. Etxeko ideialdia gurekin bat egiteko. Inigo Aitor, historia zale? Bueno, ez bereziki, baina, bueno, zozer A badago. ver, zure guztoko... Historia ariketa bat egingo dugu, geografia ariketa bat ere egingo dugu. Bueno, Gogora Institutuak plazaratutako Xabier Irujo historialaria mundiala da. Berak egindako atlas eta ikerketaren arabera zueko datuak dira. Bombardak eta ezagunena, Espainiako Gerra Zibila Gernika esate baterako, 27ko apirilean. Euskal Herrian 2000 bombardaketatik gora egon ziren, 1927ko uztailetik 27ko abuztura. Ia 1500 hildako eragin zituzten bombardaketa horiek. Zorte hon Inigo eta Aitor, finalean jakin nahi duguna da. Herrigunean, hegazkin bombardaketak pairatu zituzten Espainiako Gerra Zibilean. Denpora. Eibarrek, bai edo ez? Beasain? Amurrio? Guardia? Balmaseda? Tutera? Otxandio? Uztaritze? Bergara? Tafalla? Markina Semei? Markina igual bai. Egiaztatu ningu dugu. Bi akats bakarrik. Bai. Akats bakarrik. Bai, ze arabar erruxen eta nafarroan ez Uztaritze Lapurdi da, eta falla da. Ez, hola azkena. Matzeko dugu beste bera. Beste Bi akats. Beasain bere leku da, eta orduan Bergara ez da. Ez. Hola. Oin? Orain ez du beste aukerarik. Hor bukatzen da? Bai, txarra. Bergara uste du hor. Bai, Nik ez dakit. Eta falla ez. Ez. Denpora, Inigo Aitor, urrezko galdera. Begiratu herri zerrandara, jakin nahi duguna da. Biztanle gutxien dituzten biak dira, denpora. Biztanle gutxien. Gaur egun? Bai. Biztanle gutxien Uztaritz. Gaur egun bai. Noski? Markina igual. Ez guardia. Guardia. Ya está. Bai, bueno, ya está. Igual, bai. Zer moduz? Bueno. Bueno, lehenengo espero genuen, baina beto. Bai, onaino ondo. Hau ja, pixkan. Ja, egia zabenak eta ondo, eta... Bai, baina... Otxandio, bombardaketa ezaguna dela, esango nuke, Bai eskoremuan beraz. Antikona plazari eraso egin zioten hegazkinek, bai, eta 60 gora herritar hil zituzten adin txikikoak asko. Markina herrigunea ere bombardatu zen, bai? Faxistek 6 herritar hil zituzten bertan, bai? Markina Xemenian egindako 30 gora bombardaketetan. 30 gora. Balmaseda bai eskoremuan? 37ko udan 14 bombardaketa pairatu zituen herriak. Bai eskoremuan Amurrio? Hemezortzi bombardaketa egin zituzten faxistek. 37ko neguan, tartean Amurrion ere, bai? Eta bai eskoremu horretan, Eibar, bai? Galdezarra erabat eraitsita, Elizazutik
Beasain ezezko eremuan. Ez zuten alakori jasan ez. Ezezko eremuan guardia. Libratu ziren hauek ere. Ustaritze. Etxe bertara iritsi gerra ez. Nik uste, ez dut uste. €100. Tafalla. Ezezko eremuan. Hoi zengo igual. Biak kaleo. Bergara. Zalantzak. Bai, azken aldaketa izan da. Azken aldaketa izan da. Bergara, ezezko eremuan. Ez. 36ko urrian izan zen Bergaran, bai. Eta Tuteran, bai, Errepublikarrek 37ko abuztuaren 13an bombardatu zuten Tutera, 13 hildako eta 20 zauritu eragin ez. Inigo eta Aitor finala oso nahi ikusi dugu, saimen askorekin, egin da, €450 momentuz. Urrezko galderari esker, ia €1000 eskuratzen ditugu. Eta hau ez dugu ama. Biztanle gutxien dituzten bi herriak, zeintzuk diren jakin nahi dugu, aukeren artean guardia. Bai, hoi fijo, baina bestia ez. Guardia, aukera zuzena da? Bai. Ez dira 1500 biztanlera heltzen bertan. Ustariz Baionan onduan, markinakin igual hortxe. Eta? Susmoa? Markina igual. Ba, Otxandio ere bai, karo, ez Otxandio janin dugu. Ez Otxandio izangoa, fijo. Ez dugu irazi. Otxandio izangoa, fijo. Ustaritze. Bai. Daukagu jarrita €1000 urrezko galdera. Ez. Zuzena da? Bazekien eta? Otxandiok, 1500 biztanle inguru, 7.000-tik gora, Ustaritze. Inigo Aitor, baina azte saioa, lehenbizikoa gaur, final bikaina bogatuta, €450 zuenak dira, urrengo minuzen gehiago ondo bikote. Urrengo minuzen, zauen zain gu, zerrik asko horregatik arren, haupagu.